Gobernantza ereduarekin eta Euskal Estatuaren inguruko jarrerarekin batera, pertenentzia atxikimendua da 6. naziometroak jorratu duen gaia. Kontzeptu labainkorra eta gutxi landu izan dena Asier Etxenike Aztikerreko teknikariak azaldu duenez. Datuen arabera, Euskal Herriarekiko atxikimendua eta Espainiarekikoa eta Frantziarekikoa positiboak dira, baina lehena gaientzen da. Utxetik 10erako eskalan batez beste 7,8koa da lehena eta 6,4koa bigarrena. Halere lurraldez lurralde badira aldeak eta Nafarroan 3. atxikimendu bat nabarmentzen da horien gainetik, hain zuzen lurraldeari espresuki lotua. Emakumeon aurkako indarkeriak bizirik dira tamalez Euskal Herrian eta kasu berriak ezagutarazi dira azken orduotan Donostian eta Gasteizen. Erasoak gaitzesteko asmoz elkarretaratzeak antolatu dituzte 2 hiriotako udalek astearte honetan. Gabon deizuela guztioi, Venezuelan atxilotutako 2 bilbotarren kasuan berri gehiagorik ez. Bertako gobernuak zeneiko kideak diren horri eusten jarraitzen dio eta Nicolas Maduro herrialdean bidaiari gisa zeudenaren argudioa deuseztatu du bere telebista programan Basoa eta Martínez turista terrorista izendatu dituelarik. Ahora resulta que eran unos buenos muchachos, turistas, que estaban paseando y que fueron capturados por la dictadura venezolana y fueron desaparecidos. Todos estos terroristas, turistas terroristas, que en su tiempo libre van a poner bombas, pues. Sencillo. Ellos vienen de turistas. Turismo es un nuevo tipo de turismo de aventura, ¿no? Vienen a poner bombas y matar gente. Euskal Autonomia Erkidegoan izan beharreko gutxiengo soldataren eztabaida martxan da. LAB sindikatuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako langileek hilean gutxienez 1.600 euro kobratzen alde borrokatuko duela jakinarazi du. Bestalde, atzo legebiltzarrean egindako agerraldian kantitate propioa izatea aldarrikatu zuen Mikel Torres sailburuak. Zortzildako eta 2.800 zauritu Libanon Hezbollahko kideen ehunka gailu elektronikok eztanda eginda. Gutxienez 8 pertsona hil dira eta 2.800 baino gehiago zauritu Libanon aurrekaririk gabeko eraso batean. Izan ere Hezbollahko kideek zituzten ehunka gailu elektronikok pertsona ibilgailuak antza eztanda egin dute aldi berean. Herrialde horretako agintarien lehen informazioen arabera, baliteke Israelek urrutitik manipulatu izana gailuak eta horiek leherraraztea lortu izana. Frantzian Pelikotek kargu guztiak onartu ditu. Dominik Pelikotek urteetan beste gizon batzuek bortxaz ezaten konortea galtzeraino Giselle Pelikot emaztea drogatu izana leporatzen dioten gizonak Avignonen egiten ari diren epaiketan egozten zaizkion egitateak eta kargu guztiak onartu ditu. Alderdi emozional eta kulturalak dira Euskal Herriaren parte sentitzaren oinarri nagusiak naziometroaren arabera. Euskal Herriarekiko atxikimendua Espainiarekikoa edo Frantziarekikoa baino handiagoa da. Nafarroan lurraldearen parte sentitzea da ohikoena eta Euskal Herriarekiko eta Espainiarekiko atxikimendua ere sentitzen du jendeak.
Venezuelan atxilotutako bi bilbotarren egoerari buruz ez du datu gehiagorik zabaldu Nicolás Maduro buru duen gobernuak. Bertako telebista batean daukan programan, Madurok bi euskaldunak Espainiako CNI-ko espioiak direla berretsi du eta turista terrorista gisa izendatu ditu. Espainiako gobernuak akusazio hori defendatzeko beharrezko datuak plazaratzeko eskatu die Venezuelako agintariei. Eusko Jaurlaritzak bestalde laguntza eskaini die Jose Maria Basoa eta Andres Martinezen senidei. Ahora resulta que eran unos buenos muchachos, turistas, que estaban paseando y que fueron capturados por la dictadura venezolana y fueron desaparecidos. Todos estos terroristas, turistas, terroristas, que en sus tiempos libres a poner bombas, pues. Sencillo. Ellos vienen de turistas. Turismo es un nuevo tipo de turismo, turismo de aventura, ¿no? Vienen a poner bombas y matar gente aquí. Tienen vínculos, sabemos que van a decir que no, vínculos con el Centro Nacional de Inteligencia de España. Eusko Jaurlaritzak finantza estrategia bat egituratzeko asmoa du funts subirano baten tankerakoa Euskal Autonomia Erkidegoaren hazkunde ekonomikoa bultzatzeko. Eusko Jaurlaritzako ogasun eta finantza sailburuak agerraldia egin du astearte honetan legebiltzarrean bere sailak legegintzaldian izango dituen jarduera ildo nagusiak aurkezteko. Jorratu duen gaietako bat hazkunde ekonomikoari laguntzeko tresnen garapena izan da, batez ere finantzen Euskal Institutuaren bidez, baina baita gaur egun funtzionatzen ari diren tresnen potentzialtasun guztiak bateratzeko erabakiarekin ere ikuspegi global batekin. Creo que tanto el señor Hernán, alare eukiko dezut ere beste tanda bat galderetzeko, zer baduten. Ostean, Maria Ubarretxena Eusko Jaurlaritzako gobernantza, administrazio digital eta autogobernu sailburuaren txanda izan da. Ubarretxenak abiatu berri den legealdirako dituzten helburu nagusiak azaldu ditu Eusko Legebiltzarrean, erakunde gobernantza publiko eta segurtasun batzordean. Autogobernuaren saia bere gain denez, Gernikako estatutua osorik bete dadin buru belarri lan egingo dutela azaldu du, 1979an onartu zenetik oraindik 29 eskumen falta baitira eskualdatzeko. 6 aurreratuta daudela esan du eta gizarte segurantzarena eskualdatzeko barne lanketan hasita daudela. Eta gure lehentasunen artean izango da Gernikako estatutua guztiz betetzea eta oraindik zintzilik dauden 29 eskumen horiek gureganatzea. Horien artean izango ditugu itsasertzearen antolaketa eta kudeaketaren eskumena eta hori izango da guretzako lehentasun bat. Bigarrenik ere administrazioa desburokratizatu nahi dugu, modernizatu, herritarrei eskaintzen zaien zerbitzua hobetu eta horretarako lege berri bat egin nahi dugu, herritarrari eskaintzen zaion zerbitzua izateko arinagoa, sinpleagoa eta errazagoa. Digitalizazioa ezin dugu ukatu, mundu digitalu batean bizi garela eta administrazioak ere horretan pausoak eman beharko ditu eta herritarrei eskaintzen diegun arreta hori ere errazteko leihategia bakarreko sistemaren alde egingo dugu. Eta nola ez, administrazioari begira, gure enplegu publikoaren alde egingo dugu, enplegu publiko egonkor baten alde. Eneko Andueza PSren idazkari nagusiaren arabera, nabaria da azken asteotan EAJ Bildutik aldentzeko bereizteko ahaleginetan dagoela Madrilen eta jarrera hori alderdi bakoitzaren estrategiaren barruan kokatu badu ere ohartarazpena egin die jeltzalei. Izan ere Euskadi Irratian nabarmendu duenez jeltzaleek Pedro Sánchezen gobernuari ematen dioten babesean aldaketarik balego, logikoki PSek eta EAJak Jaurlaritzaren baitan duten harremana ezberdina izango litzateke, aztertu beharko litzatekela erantsi du. Bueno, hor bi ahalegin badaude, bat alderdi popularrana, EAJ erakartzeko eta baita ere
EAJ, EH Bildutik aldentzeko edo bereizteko Madrilgo ambiente hortan, ez da? Hori, bakoitzak dituen estrategiaren barne dago, eta nik esatia dakat hemen Euskadin egonkortasun bat dakagula instituzio guztietan, hori onuragarria dela guztiendako, eta hori gehiengo baten ondorioz dela, eta gehiengo hori ematen duen alderdiak, batez be, pasatako autonomia erkidegoko hauteskundeen arabera alderdi sozialista da EAJaren berakada ikusitza. Beraz, nik uste ez dela oso komenigarria gauza hauekin jolastia edo espekulatzea. Gasteizen jasotako azken sexu erasoak gaitzestuna izan du udalak, hala elkarretaratzea gauzatu dute bertako ordezkariak eguerdeko 12etan. Azken egunetan gainera 3 gizon atxilotu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuan indarkeria matxistagatik. Gasteizen emandako azken sexu erasoa salatzeko elkarretaratzea egin dute udal ordezkariek asteartean. Erasoa irailaren 8an burutu zen eta ertzaintza gertakariak ikertzen dago honezkero. Gasteizko alkateak Maider Etxeberriak eraso hauen aurrean ezikusiarena egiten duten pertsona zein alderdiak salatu ditu eta kezka adierazi du azken hilabete eta erdian hirian gertatu diren horrelako gertakarien kopuruagatik. Que a pesar de que haya incluso gente que todavía y partidos políticos que todavía quieren evidenciar que no existe la violencia machista, bueno, pues esta es la triste realidad. Desde el Ayuntamiento vamos a seguir impulsando nuestras políticas para denunciar este tipo de hechos, desde luego activando todo tipo de campañas de sensibilización para animar a las personas, a las mujeres, a que sigan denunciando este tipo de agresiones. En este caso esta es una realidad terrible. Hace poco también nos volvimos a reunir aquí, la semana pasada no es la primera vez que nos reunimos por este tipo de motivos. Azken egunetan 3 izan dira salatu diren indarkeria matxista kasuak. Gainera, hilabete pasatxoan, honezkero 4. aldia da udalak indarkeria matxistari erantzuteko protokoloa aktibatu duena. Donostian azken asteetan gertatutako bi sexu erasoak baztertzeko elkarretaratzea egin du gaur eguerdian udalak. Azkenak Gipuzkoako hiriburuko Gros auzoan gauzatu zen ostiral goizaldean. Ertzaintzak oraindik ikerketa irekita dauka. Azken asteotan Donostian bi sexu eraso izan dira. Azkenak Grosen, Katalunia plazako aparkalekuaren inguruan. Ostiral goizaldean izan zen eta ertzaintzak ikerketa irekita du. Egun batzuk lehenago hiriko lurpeko beste aparkaleku batean beste sexu eraso bat egin zen, Amara auzoko Easo plazan. Erasotzailea atxilotu eta espetxeratu zuten. Donostiako udalak adierazpen instituzional bat onartu du aho batez erasoa erabat gaitzesteko, eta elkarretaratzea egin du eguerdian alderdi ederren. Udalak erabateko irmotasunez gaitzetsi du erasoa. Azken egunotan bi erasoren berri izan dugu da, eta horrek kezkatu egiten gaitu eta nazkatu egiten gaitu, aurrekoan esaten nuen bezala, ez? Horredakoak gure hirian ikusteak, nazka eta gaitzespena eragiten dute, dudari gabe. Babesa eta elkartasuna adierazi nahi izan dio alkateak biktimari, baita bere familia eta hurbileko ingurukoei ere. Eta baita ere elkartasun mezu bat adierazi, sufritu duten biktimei eta ohikoa den bezala udal zerbitzu guztiak beraien eskuetan jartzen ditugu. Azpimarratu du horrelako erasoak gizartan oraindik nagusi diren indarkeria matxistaren eta genero desberdintasuneko jarreren adierazpenik iguingarriena direla, eta Donostiako udala gaitzetsi egiten dituela. Hori ala nabarmendu du ezinbestekoa dela balioetan eztearen eta gizonen eta emakumeen arteko berdintasunaren alde lan egiten jarraitzea. Baita horrelako jarrerak eragiten dituzten faktoretan egunero esku hartzeko beharra azpimarratzea ere. Urtzikinen azken txostenek diote Euskal Autonomia Erkidegoan anfetamina kontsumoa Espainiar estatua baino altuagoa dela.
Euskotrenen 2022an egonkortze prozesu bat gauzatu zuten, plazaratutako plazak betetzeko eskatutako euskara mailaren aurkako helegitea aurkeztu zuen UGT sindikatuak. Gaur goizean izan da epaiketa eta euskararen aurkako erasotzat jo duten ekimen hau salatzeko elkartu dira Bilboko epaitegiaren atarian LAB eta ELA sindikatuak. Bertan izan da Xabi Alolankidea. Euskotreneko egonkortze prozesuaren baitan esleituko diren lanpostuetan euskararen eskakizuna baliogabetzeko eskatu eta salatu du UGT sindikatuak. Hori dela eta sindikatuek elkarretaratzea egin dute Bilboko epaitegien atarian, salaketa gaitzetsi eta euskaraz bizi eta lan egiteko eskubidea aldarrikatzeko. UGTek jarritako salaketa aurrera egin eta gaur egin dute epaiketa. Euskotrenen enplegua egonkortzeko prozesuan UGT sindikatuak euskarazko hizkuntza eskakizunari helegitea jarri dio eta hori salatzeko gehiengo sindikalak elkarretaratzea egin du Bilboko Justizia Jauregiaren atarian. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak izan ezik, bestelako sindikatuek hartu dute parte elkarretaratzean. Azkenengo denbora hauetan ikusten ari gara euskal hiztunen aurkako erasoak gehitzen ari direla eta badagoela makinaria zapaltzaile bat, nahi dutenak euskal hiztunon eskubideak urratzeko prest dagoena, eta makinaria zapaltzaile horren horrean gu horretatik gongoa dela horre egiteko eta euskal hiztunon eskubideak defendatzeko beti prest. UGTek jarri duen helegitearen gatikan, hemen gaude, orain arte Euskotreneko azkeneko bitzarmenak UGTek sinatu ditu eta kontsolidatzeko plaza hauetan helegitea jarri dut euskararen kontra. Normalean Euskotrenen sartzeko B2 eskatzen da eta plaza hauen kontra helegitea jarri du. Euskararen aurkako oldarraldi judizialaren baitan kokatu du LAB sindikatuak erasotzat hartu duen helegitea. Sindikatuak nabarmendu duenez, denboran hainbat hamarkada atzera egin eta euskararen normalizazio prozesuan azkenengo urteetan Euskotrenen egindako lan guztia baliogabetzea du helburu helegiteak. ELAk bere aldetik UGTren jarrera eta erabakia salatu du eta esan du euskararen normalizazioan eta zerbitzu publikoen euskalduntzean pausoak eman behar diren honetan, guztiz tokiz kanpo daudela horrelako salaketak. Donostiako udaltzainek ez dute zertan B2 euskara maila izan, horixe islatu du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak argitaratutako ebazpen batek. Hala, pasaden abenduan Donostiako udalak jarritako errekurtsoa errefusatu du auzitegiak. Eneko Goiak Donostiako alkateak halako erabakiek euskararen normaltasunean eragin oso negatiboa dutela baieztatu du. EAeko Justizia Auzitegi Nagusiak errefusatu egin du Donostiako udaltzaingoan euskararen B2 hizkuntza eskakizuna eskatzea. Udalak errekurtsa jarri zuen joan den abenduan Donostiako administrazioarekiko auzietako 3. epaitegiaren ebazpen baten aurka. Gure iritziz behintzat horrelako epaiek euskararen normaltasunean eragin oso negatiboa daukate eta are gehiago zalantzan jartzen du benetan hizkuntza ofizial batek zer suposatzen duen hiritarrei dagokionean eta hiritarrei eskaini bertzaizkion zerbitzuak euskeraz emango direla bermatzea. Hori zalantzan jartzen du eta hori guretzako behintzat oso larria da. Auzitegi Nagusiak baina orain atzera bota du Donostiako udalakari jarritako helegitea. Epai horren arabera ezin zaie euskara jakite eskatu unitate horretako udaltzain guztiei. Donostiako udalak hala eskatu arren. Donostiako udaleko tokiko gobernu batzarrak 2022ko abenduan udaltzaingorako plaza horien oinarriak onartzeko hartutako erabakiaren aurka partikular bate jarritako errekurtsa onartu du EAeko Auzitegi Nagusiak. Salaketa jartzerakoan argudiatu zuen 2 lanpostuetan B2 hizkuntza eskakizuna egiaztatu beharrak konstituzioan jasotako funtzio eta kargu publikoetarako berdintasunez iristeko oinarrizko eskubidea urratzen zuela. Bada Donostiako epaitegiak arrazoia eman zion honi. Uste baitu administrazioak bilatu behar duela bidea herritarrek euskaraz komunikatzeko aukera bermatzeko. Euskaraz ez dakiten horiei enplegu publiko lortzeko duten eskubidan diskriminaziorik eragin gabe. Hala ere erabaki hori ez da irmoa, oraindik kasazio errekurtsoa aurkez baitaiteke Auzitegi Gorenean. Donostiako udala aztertzen ari da nola egin aurre honi.
Beraz, zerbitzu juridikoak aztertzen ari dira, zein bide izan dezakegun epai honen aurka egiteko, gure borondatea irmoa delako. Udalak dio Euskal Administrazioek hiritarri zerbitzua elebitan ematea bermatu behar dutela eta hori defendatuko dutela dituzten tresna guztiekin. Ekonomian borrokari jarraiki hasi du ikasturtea Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak, izan ere legegintzako herri ekimen bat aurkeztea erabaki dute Gasteizan ahalik eta gutxieneko pentsioak osatzeko diru kopuru bat ezartzeko asmoz. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak legegintzako herri ekimen bat aurkeztuko du Gasteizko legebiltzarrean. Gutxieneko pentsioak lanbide arteko gutxieneko soldatarekin parekatzeko helburuarekin. Pentsiodunen mugimenduaren bozeramaileek adierazi dutenez, gutxieneko pentsioen osagarri bat bermatzeko lege bat proposatuko dute. Diru sarrerak bermatzeko errentaren egungo irizpideetatik kanpo testu arau-emaile propio gisa. Pentsiodunek behar besteko diru sarrerak jasotzeko duten eskubidea islatuko duena bizitza duina izateko helburuarekin. Legegintzako herri ekimena sustatzeko erabakia irailaren 3an hartu zuten. Lurralde plataformek Gasteizen egin zuten koordinazio bilera batean. Ekimena izapidetzeko onartzen baldin bada, hau gauzatu dadin 10.000 sinadura bildu beharko dituzte otsaila baino lehen. Gutxiengo soldataren inguruko eztabaida martxan da berriz ere Euskal Autonomia Erkidegoan. Atzo Mikel Torres Eusko Jaurlaritzako Ekonomia Lan eta Enplegu Sailburuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako diru kopuru propio bat adostea defendatu zuen Gasteizko legebiltzarrean. Labek bere aldetik langileek gutxienez hilero 1.600 euro kobratu beharko luketela aldarrikatu du. Kanpaina bat jarri dugu martxan, lantoki, kalean, naiz instituzioetan aldaketak exigitzeko. Lehenik eta behin, 1.600 euroko gutxieneko soldata. Emakumeek, langile migratuek, gaztek pairatzen dituzten arrakalekin amaitzeko. Bigarrenik, 30 orduko lanaldia. Digitalizazioak, transizio ekosozialak edota zaintza krisiak planteatzen dituen erronkei aurre egiteko. Eta hirugarrenik, zerbitzu publikoen garapena. Hezkuntzan, osasunean, zaintzan edota etxebizitzari dagokionez ditugun beharrei aterabide emateko. Labek negoziazio esparru propio baterako deialdia egin du Ipar Euskal Herrian. Atzo Baionan gauzatutako agerraldian egun dituzten eskumenak zabaltzeko eskaera egin zuten negoziazio kolektiborako espazioak izateko beharra aldarrikatu zutelarik. Garrantzitsua da guretzat olako instantziak martxan jartzea, bai pribatuko langileentzat, baita ere publikoko agenteentzat. Gure ustez, urbilduz olako eremuak negoziazio eta erabakitzeko guneak urbilduz, indar hajemana ere gure aldekoa izanen da. Eta gure ustez, iritsi da ere garaia gure lan baldintzak duinak izaiteko. Eta badakigu olako gune batean eta behar den indar hajemana sortuz eta indarrean edo indartuz, lortuko dugula konbenio kolektiboak edo eskubide berriak ukaiten gure lan baldintzak duinak izaiteko eta hori denentzat. Lehena, enpresetan eta kolektibitateetan
zabaltzea gure proposamena, eta hori da gure helburua, langile guziekin partekatzea egiten dugun proposamena, eta gero, labek ezin du gauzatu bakarrik olako gune bat, ez dugu bakarrik negoziatuko eta martxan jartzeko, beste eragileak ere izan behar dira mai inguruan. Beraz, egia da, hogei bat eragileen gana joko dugu, gure proposamena aurkezteko, eta haiek ere engaiamendua hartzeko, azkenean gure lurraldean lortzeko burujabe soziala izaiten edo pixkat gehiago. Nazioartean Hezbollah Libanoko talde xiitako kideek elkarrekin komunikatzeko erabiltzen dituzten hainbat pertsona bilgailuk eztanda egin dute. 2008 lagun baino gehiago, gehienak taldeko kideak zauritu eta gutxienez 9 lagun hil dituzte tresnen eztandek Libanon eta Sirian. Oraingoz zein talde edo gobernuk ez du erasoa bere gain hartu, baina Libanoko gobernuak eta talde xiitak Israeli leporatzen diote erasoa. Horrela, ekialde hurbileko gatazka beste koska bat estutu da. Osasun arazoak tarteko Dominik Pelikoten deklarazioa atzeratuz joan da, ariketa gaur epailearen aurrean hitz egin duen arte. Giselle Pelikot emaztearen aurka egindako guztia aitortu du. 2011tik 2020ra emaztea konortea galdu arte drogatzea eta internet bidez gizon batzuekin harremana egin eta emaztea bortxatzera eramatea. Latinoamerikan sute sorta zabala jasaten ari dira hainbat herrialdetan zehar. Informazio gehiago dauka gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Komunikabideek aste honetan zendu den Alberto Fujimori, Peruko presidente hori eta diktadoreak oraindik ebatzi gabe dituen epaiketak gogoratzen dituzten bitartean, bigarren plano batean gertatzen ari dena ekarriko dugu erdigunera. Eta hau ez da bakarrik Perun, Hego Amerikako hainbat herrialde baitaude sutan. Boliviako gobernuak jakinarazi duenaren arabera 4 milioi hektarea erre dira herrialdean. Airea arnasezina bihurtu da eta horregatik Santa Cruz, Beni edo Pando bezalako departamentuetan eskolak bertan behera gelditu dira. Esan gabe doa suteetatik gertu dauden komunitateen egoera askoz ere kezkagarriagoa dela. Perun bestetik 24 eskualdeetatik 20 daude suteak. 163 sute erregistratu dira, gehienak Cuzcon, Huancavelican eta Guanukon. Brasilda, beste kasu bat hilabeteak dira suteak gertatzen ari direla. Gobernuak adierazi du urtea hasi zenetik ia 7 milioi hektarea erre direla Brasilgo Amazonian. Honi zonaldeak bizi duen azken 100 urteetako lehorterik latzena gehitu behartzaio. IQ Air enpresak airearen kalitatea monitorizatzen du eta honen arabera Brasil, Peru eta Boliviako Amazoniako airearen kalitatea oso arriskutsua da. Brasilgo herri indigenen artikulazioaren arabera, APIP, portugesezko siglekin, sute hauek ez dira naturalak. Nekazaritza negozioaren edapenak eragin ditu. Negozioa egin nahi duten enpresak daude, atzetik alegia. Azpimarratzen dute Cargill, Amagi edo JBS bezalako multinazionalak daudela Amazoniaren suntsipenaren atzean. Euskal Herrira bueltan, kulturarloan Durangoko azokan parte hartu nahi duten sortzaileek datorren urriaren 7 arteko epea dute euren proposamenak bidaltzeko. Azoka datorren abenduaren 5 eta 8 bitarte ospatuko da. Sortu daguna gurean egoteko berandugo azegiteko zua aldoak eta zaude guztiak baina gurik lekoa
Esne Beltzak amaiera emango dio bere musika ibilbideari datorren otsailean. 18 urte holtza gainean aritu ostean, talde gipuzkoarrak azken kontzertua eskainiko du Bilbao Arenan 2025ko otsailaren batean. Guazen bai Esne Beltza, Xiberlutz, Rockyman Denak eskiak haidia duain Nire babesara, egun sentia heldu aurrez zatoz. Nire barrenera, nire uantzera, iluna barra heldu arte. Gauzurekin gelditu nahi nuke. Hitzak dantzan jarriko dituzte beste behin hitzaren dantza kale jaialdiaren 10. edizioan. Irailaren 22an izango da Algortako kaleetan. Euskara ardatz duen ekimena hitz egiteko gurekin dugu Joseba Santxo, hitzaren dantza ekitaldiaren arduraduna. Ongi etorri. Aupa, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri. 10. edizioa du hitzaren dantza ekimenak. Joseba, gogotsu zaudete? Bai, egia esan lehenengo ekitaldian edo lehenengo edizioan bezain gogotsu. Izan ere, 10 urteko ibilaldia ekitaldi baten kasuan horrek esan nahi du ondo egonkortuta eta ondo sustraituta dagoela eta horrek aparteko poza ematen du. Zer ikasi duzu 10 urte hauetan? Ikasi dugu gauzak ganoraz eta ekimentzu egiten direnean aurrera ateratzen direla. Hasierak izaten dira makalak, ilusioak lagundu dezake lehenengo edizioan, baina gero ekitaldi halako maila honetako ekitaldi bat egonkortzeko gauza asko behar dira. Behar da lantalde ona, sendoa, behar da gogoa, behar da sinismen puntu bat. Ze kasu honetan ekitaldia uneko berrizalea da, ezta? Bertso saioak, dantza, agerraldiak eta herri musika joaldiak askotan izaten dira, baina gurea da pixkat esperimentua, ezta? Saiatu ginen bateratzen bertso egintza, herri musika, herri kantuak eta euskal dantzak, hori guztia. Hortik tiraka, esandakoari tiraka, nondu jatorria ekimen honek eta zein helbururekin sortu zenuten? Ideia oso aspaldikoa da, bertso eskolako aspaldi izan genuen gogoan, halako zerbait egiteko ideia, baina baliatu genuen Alberen, hau da, Algortako bertsolari eskolaren 35. urte aurrena. Urte aurrenetan badakizu gauza bereziak egin ohi dira, eta orduko urte aurrena 2005koa izan zen, 2015an bai, sartu genduen ekimen berri hau, ezta? Lehendabizikoa pixkat berezia izan zen. Egin genduen nahiko, nahiko ikuskizun, ezta? Kale jira luze bat, Algortaren erdialdetik futbol zelai bateraino, eta gero futbol zelaian izan zen ekitaldi nagusia. Hurrengo urteari begira oso ondo irten zen, dana esan behar da. Eta horrek gogoa eman zigun aurrera egiteko, baina ohartu ginen, hobezela herriaren erdialdean mugitzea, jende gehiagok hartu zezan parte, eta batetik eta bestetik nahi genuen parte hartzaileago izatea bai, baina gero hobeto bildu jarduera guztiak. Lehen esan dudan moduan, bersoak izango dira, edo izaten dira, euskal dantzak, herri musika eta euskal kantak. Orduan, izan zen dana pixkat gauza bakoitza bere lekuan eta bere tokian. Eta falta zen pixkat enpastatzea guztia. Orduan, 2. ediziotik aurrera zer egin genduen, 7 jauzi kale jira asmatu genduan. Eta 7 jauzi kale jira da funtsean, kale jira luze bat, herrian zehar, 7 geldialdirekin. Eta geldialdi bakoitzean, herrialde bateko euskal dantzak, kantak eta jorratzen dira.
Orduan, basate baterako lehendabizikoan Araba izaten da, Araba gunean, egiten dugu, astinalditxo bat emon, Arabako kantutegiari eta dantzategiari eta bar, eta bertako dantzak eta zerak egin. Orduan hori motibagarria da dantzan dakienentzat, eta ez dakienentzat oso pedagogikoa da. Bitu, hango eta mengo dantzak eta bar. Orduan, holan, bagoaz geldialdiak eginez, eta amaierakoan, ja Nafarroakoan egiten dugu zazpi jauzi. Bertako dantza data, orduan zazpi jauzirekin amaitzen dugu. Eta orduan, pixkat paralelismo hori bilatu genduan. Zazpi jauzi, zazpi herrialde, eta dana kalejira eran. Gero, eguerdian, herri baskaria egiten dugu, eta hor, oso girona egoten da, ez da, goiz guztian kalejiran ibilita, egundoko giroa sortzen da. Eta baskalostean, bertso saio potentea izaten da. Goizean ere izaten dira bertsoak. Gune bakoitzean izaten dira bertsoak, kantak eta dantzak. Baskalostean bertso saio potentea, eta gero horren ostean, kanta gehiago, eta ja bat egiten dugu arratzaldeko erromeriarekin. Eta duan erromeria araian amaitzen da ekitaldia. Egitara oparoa antolatu duzue aurten ere, esan bezala, 7 parke edo plaza egaroko dituzue, Euskal Herriko 7 lurraldeetako bertso, kanta eta dantza artean, gune bakoitza berezia izango da beraz? Hori da, gune bakoitzak badu bere kolorea, bere esentzia, eta ibilbide osoak hartzen du halako sendotasun bat, ezta? Planteamendu horrekin, ez dugu ezer bazter usten. Aurtengoan, goizeko 11etan ekingo diozue egitarauari, nor izango dugu bidelagun ibilbide honetan? Nor izango da bertxotan, nor jarriko du musika, noren ardura izango da guztia? Hori da. Beitu, lehenengo bat, azpimarratu behar dugu, fanfarria ofizioko bat izaten dugula lagun, txilibita fanfarria, urte askoan ibili dira gurekin eta primerakoak dira. Apartak dira, kale animazioan, urte otogeitik gora lagun etortzen dira, oso fanfarria indartsua da, oso ondo jotzen dute, oso ondo afinatuta eta plazarra da Europein kontatzea. Gero, geldialdi guztietan, esan dugu moduan, dantzak eta dantzataldeak, ingurukoekin hasten gara, inguruko gure eskualdeko dantzatalde guztiak konbidatzen ditugu, eta gero pixkat gehiago ere zabaltzen dugu, gutxienez deialdia gehiago zabaltzen dugu, animatu nahi dauen guztiarentzat. Izan ere gurea ez da bat ere elitekoa. Deialdi hau da oso irekia, oso herrikoia eta edonorentzako modukoa. Ez da talderik behar etortzeko. Guk talde bidez egiten dugu deialdia, baina gero banakoak ere apuntatzen dira. Gero, txalapartariak ere altza taldekoak etortzen dira, eta txalaparta ezin danez eroan aldean kalejiran, zenbait gunetan txalaparta jartzen dugu, eta horri biltzen dira bateri bestera, asko estimatzen da gure laguntzinoa, eta txalapartek ere aparteko pixkat harrera egiten dio gune bakoitzean datorren kalejirari, ezta. Eta gero, jakina, plater nagusia, bersolariak, 3 izaten dira normalean, Euskal Herri osokoak, saiatzen gara beti etxekoren bat sartzen, eta aurtengoan esate baterako, Txoperena dator, Iriar dator, eta etxeko Paule Loizaga. Baian, Txoperena ezaguna dana bertso munduan, baita jantza munduan be, oso dantzari hona baita, Patxi Iriar dator eta Paule Loizaga etxekoa, eta euren kontu joango dire, kalejirako bersoak, gunean gunekoak, eta gero jakina, baskalosteko saioa. Bertso inguraturik izango zue ibialdi guztia, baina hala ere kantak ere abestuko dituzue, kanta hauei jarraipena egiteko eskuorriak banatuko dituzue, ezta? Hori da, eskuorri bat prestatzen dugu, polito, bigarren ediziotik aurrera zigien egiten, jendeak eskatuta. Ze badakizu, bestela jendea mugikorrarekin ibiltzen da, baina hori komplikatu izaten da. Mugikorrarena, orduan paperera jo dugu, eta hor, abestaldeak ere batzen zaizkigu. Hor, batzu oso finkoak dira, eta horretan azpimarratu behar dugu Josu Landetaren laguntza betu, hor daude irudietan, etxelibitako lagunak, Iñaki buru dela, eta gero Josu Landeta dino da moduen, bertsolaria izateaz gain,
kantari abestalde bateko zuzendari ere bada, eta berak bateratzen du hori. Aurton ez da egongo bera, eta lekuan beste handi bat egongo da, Josu Zarate. Uste dut Bilbo kantari edo horretik ere biltzen dela, eta orduen erandokoa, eta orduen, abestaldea nahiz eta oso askotariko izan, eta handik eta emetik etorri jendea, gero gure zuzendari horren laguntzarekin oso ondo ateratzen da, kantaldie. Bai, gainera esku horrien laguntzarekin ez da eskusarik edo izango ezabesteko. Lehen Baskaria ere aipatu duzu, Baskarian parte hartzeko izena eman behar da, ez da? Izena eman behar da, Baskaria San Nikolas plazako pilotalekuan egiten dugu. Hanera irekian, gero gertatzen zaiguna da, askotan, azken unean jendea etortzen dela puntatzera, eta aurretik egin behar izaten da hori guztia, kalkulu guztiak egin behar dilako. Bestela, jende gehiago animatuko zan, baina hor badago eskolako telefonoa, 605-004-385, edo albegetxoabildua@gmail.comera idatzita, eman daiteke izena, horretarako. Gero, arratzaldeko erromeria izaten da San Nikolasen plazan bertan. Orduan, Paskaldekutik gainera, aspaldiko urteetan Lorratz taldekoak etortzen dira, Luartz taldekoak, oso jatorrak, oso prestuak, eta beti laguntzen digute, adibidez, Paskalosteko presto saiorako megafonia nagusirako honetatzen dute mikroa, eta oso talde jatorra. Bai. Egun borobila izango da seguru, azkenik zer esango zenioke herrira hurbildu nahi duen orori edo bertan izango denari? Esango nioke gure herriak, Algortak, Getxo, Kuribeikostak, berez duten xarmatik harago, egun horretan etorri eskero, aparteko giroa somatuko dutela, euskal giroa. Azken batean, hau guztia, lehen aipatu dugun uztarketa hau guztia, zertara datorren, helburua da euskara izatea, euskara eta bertzua izatea ardatz. Esan dudan moduan, edozein herriko jaietan izaten dira saioak, baina danak bilduta, era honetara, gu dakigula leku gutxitan. Eta oso ondo funtzionatzen duen formula da, nik esango nuke, proba egin daitekela edozein lekuten. Azkenean, jendea gogotzu dago parte hartzeko, pandemiak urteak enduta, oso gogotzu bueltatu ginen kalera, aparteko giroa sartzen da, berez, danontzako da onuragarri, bertako tabernarientzat, kaleak humorez eta araitasunez jantzen ditugu, eta euskera barra entzuten da egun horretan, eta gure euskal kulturaren adierazpen zoragarria da. Euskaratik eta euskara sortutako ekitaldi honen nondik norakoak jasota, agurtuko zaitugu Joseba, mila esker, eta ea zelan zaudeten aurtengo edizioan. Eskerrik asko, plazera izan da, ia eguraldiak laguntzen duen, horrek badu bere pisua. Horren arteko edizio guztietan zubertan dia izan dugu, ia aurtengoan ez du salbuespenik, eta zuek ere konbidatuta zaudete, ara etorri eskero, ez dozue humore honik eta martxarik faltako. Mila esker, Joseba. Beste urte batez zabalik da Euskal Herri osoan eratzen diren mintza praktika taldeetan izena emateko epea. Horietako bat da Ibarren esaterako, adi atzo eginiko elkarrizketari. 11 dira Euskal Herri osoan euskaraz berba egitea helburu duten taldeak. Ikasturte berriari begira, martxan dira berriz ere mintza praktika taldeak, eta horietako bat dugu esaterako Eibarko herrian berbetan egitasmoa hitz egiteko gurean dugu Maider Aranberri eta Kitxo Euskara elkarteko euskara teknikaria. Ongi etorri Maider. Arratsaldeon. Arratsaldeon zuri ere. Astean behin helburu batek batzen ditu hainbat herritar Eibarko kaleetan euskara praktikatzeak. Hori da, eta Kitxo Euskara elkarteak berbetan mintza praktika programaren bitartez eskaintzen duena. Ez da, Maider? Hori da gure helburua, zuk esan duzun bezala berbetan mintza praktika programa da, euskara praktikatzeko beharra dakenei eskaintzen ditzeun txoko bat, eta bagoiaz ja 20 urtetik gora programakin eta indartsu eta sendo.
Esan bezala, 20 urte ditu programak, duela urte desente hasi zenuten egitasmoa da Berbetan, 2002 urtean hasi, eta gaur daño hain zuzen, nola sortu zen, konta eguzu? Bueno, pizkat demanda edo euskara bati erantzuten sortu zen, hurbiltzen zen gure euskara elkartera jendia, adibidez euskaltegi zen euskara ikasten ziarduena, baina gero ezekan hazinekin praktika euskara, inguruan ezekalako nire euskaldunik, ez familian, ez lanian, ez kuadrilan, edo beste batzuk igual, nahiz eta ama hizkuntza bai izan euskara, errestasuna hitz egiteko errestasuna galdu zebelako, eskatzen zen praktika hori, edo titulu ateratzeko, edo lagun berri sakaitzeko. Orduan, helburua bat edo beste izan, eskaintzen duguna da euskara praktikatzeko aukera, beti begiro lasai, natural eta informal baten, eta horren hasi ginen, eta joan ginen inguruko herrizetara, martxan, halako programak martxan zituzten beste herri batzuetara joan ginen, bertatik bertara ezagutzeko zelan funtzionatzen zaren, eta hola zen, pixkanaka, indala 22 urte, herriko euskaltegi isekin elkarlania jarri genduen martxan berretan programa. Gaur egun gainera aldaera desberdinak sortu dira, ez da? Azkenean 22 urteko ibilbide luze honetan, premia desberdinak somatzen joan gara, eta orduan hor aldaera edo beste adartxo batzuk sortu ditugu berretan programaren barruan. Hor adibidez, gurasoak berbetan dakagu, familia girua eta kuadrilla girua euskalduntzeko programaz, azkenean euskararen transmisioan familiaren eremu estrategikoa da, eta hor pixka da familiekin lantzen dugu, mintza praktika ez horren beste, baina beste tresna batzuk erabiliz, nahi duguna da pixkat konsientzia familiak eta konsientzia gurasoak eta etxekuak, ze importantia den azkenean gure seme-alabei jarrera positiboa erakustia euskararekiko eta eredu izatea. Azkenean amatxo eta itatxondako importantia den hori, importantia izango da seme-alabaintzako. Dinamika desberdinak erabiltzen ditugu, gero ongi etorri programa dakau euskara tutik ulertzen ez daben etorri berrizentzat, baina da programa bat pixkat gerturatzeko euskarara, euskal kulturara, gure ohituretara, gero igual zein edaki salto emateko euskara ikasten hasteko, eta gero Ibarren beste herri askotan moduan bizitza sozial handixa dakagu, bai denda, komerzioetan eta ostalaritzan zer esanik ez. Eta orduan, haientzako mintza praktikako ordu betetxe hori ateratzia zailagoa denez, bezero eta dendari eta tabernaren arteko elkarrizketak euskara alduntzeko beste kanpaina batzuk ditugu eta beste erraminta batzuk erabiltzen ditugu, baina honetan dauz inglobauta edo enmarkauta berbetan mintza praktika programa horren barruan. Programarea begira, orokorrean, zer da berbalagunei eskaintzen diozuna? Zenbatero elkartzea da asmoa? Oinarrizkoa da, edo eskatzen dugun gutxieneko konpromisua da, astean behin elkartzea, ordu bete, talde batzuk gustora baldin badoz, ordu eta erdi egoten dira. Azkenean talde txikitsuak izaten dira, talde horretan egoten dira, euskaldun zar, euskaldun berri terminuakin ez nahi oso adoz, porque noiz lagatzen dago batek euskaldun berri izateari noiz lagatzetza, noiz naiz euskaldun berri, noiz euskaldun zar, ordan, guk esaten dugu euskeraz ondo moldatzen diranak, edo euskeraz hitz egiteko ohitura dakenak, euskara praktikatzea beharra dutenekin elkartzen ditugu talde txikixetan aldala, eta hori, esan dutena, taberna baten bueltan, kafetxo bat hartzen dugu bitartean, euskaraz praktikatzea giro natural eta informal batean. Hori, ez daka beste pretensio horik, argi dakauna da euskara ikasteko euskaltegi gisa dauzela, baina halako programak osagarri dira. Euskaltegi gisa ikasten den osagarri, praktikan jartzen duzulako, baina beti be akademikotasun horretatik pizkat aldenduta, lagunartean, asko urte asko daroiaz eta isa kuadrilla bihurtu dira. Orduan, giro informal eta natural horrek asko laguntzen dago pizkat jendia soltatzeko. Beraz, euskara eguneko unean jakitea ez da beharrezkoa horrelako programetan parte hartzeko, ez da? Ez, gutxieneko ezagutza bat bai, klaro, espaldin badozu ezer ulertzen eta espazara gai ezer hitz egiteko halako programa batean egotia balperrikakoa da. Ez da horren, gutxieneko ezagutza minimo bate auki behar da, baina ez da zertan izan ez da alfabetatua bez, nahi dut esan laguntzera datozen euskaldun noiek be, horbe danetik handao, badago jendia alfabetizauta dauna, eta ez da hona bai, eta bere borondate osoakin datorrena euskeraz hitz egitera, eta ahalik eta hobetuen edo berak eskainian dabena eskaintzera datorrena, eta gero zuzenketak eta nahi dut esan hor talde bakoitza autonomua da, eta bertan adosten da zuzendu bai edo ez, edo
ez moduak beba dauz, ez, adibidez, hori ez duzu, baditz hori ez duzu zen ondo, eta zergaitxik ez, eta euskaldun batzuk kapasak izango dira horri erantzuteko. Beste batzuk ez, natural urtetzen jakoelako, orduan da pixkat, zozen oso informala da, pixkat momentuan urtetzen dana, eta egoleke zalantza bat suertatzen dara talde horretan, eta igual inor ez dala kapaz erantzun bat emateko, baina ezke pertenzinioa besta hori, ez? Ja pixkat ikasteko euskaltegi izateko, hau da hitz egiteko, eta soltatzeko eta lotzak eta konplexuak galtzen joateko. Eta aldi berean, harremanak ere egiteko, zuk esan bezala, ia kuadriak ere sortzen dira programaren bitartez? Bai, pentsau, ja taldekide batzuk edo talde batzuk badoiaz ez esango dizutu gana, 5 urte. Eta horren ja horregia izako darria bihurtu dira eta bitzen dituzte planak euren kabuz de bai, baina badau jendia, lehen komentatzen genduena, ez da, bai euskerakin edo euskal kulturakin, euskal giruakin azken batean, dakan kontaktu bakarra programa honen bitartez da, inguruan ez dakelako alakorik. Orduan, bada modu batez, jende horri emateko aukera, euskal girua eta euskal ohiturak eta beste gure mundutxo haue ezagutzeko, ez da? Eta orduan, jendeak lagun berrizak eitzen ditu eta lagun euskaldunak, gire euskaldun batian. Beraz bakoitzak, arrazoiak izango ditu taldera joateko, zenbat talde daude Ibarren? Esan bezala, talde ugari daude, batzuk urte luzez elkartzen direnak, beste batzuk berriak ere izango dira? Bai, pentsa, hasi ginen, orain dela 22 urte, talde bakarrakin 6 bat lagun. Segitxo pasau ginen bi taldera, 2 bat lagun. Eta gaur egun, 20tik gora talde izango dira, eta berbalagunak 100 gara llegatuko, baina 100 bueltan, izugarria hasi da. Talde bakoitza gainera, bere ordutegia edo izango du, goize zein arratsaldez parte hartzeko aukera dago beraz programa honetan? Bai, azkenen batean, gu hasieran Zabalkundi itxen hasi ginean zaletasunak, zaletasunen arabera ingo ditugu taldeak, baina azkenean agintzen da bena ordutegi da eta norberan disponibilidadia. Orduan guk eskaintza itxen duguna, jendia apuntatzen denean, ditugu taldeak astelehenetik ostiralera, goizez eta arratsaldez. Orduan aukera dago, batzuk arratsaldeko azkenen orduan, beste batzuk eguerdi partian, goiz partian, orduan dago alakarta esaten dana. Talde bakoitza gainera, esan bezala, bere asmoak edo helburuak izango ditu eta programa ez da asteroko juntadizo hortara mugatzen, taldearen arabera ekintza osagarriak ere egiten dira, ez da? Baiz, azkenean, oinarri-oinarrisa hori da, astean behin elkartzia, ordu bete orduta erdi euskaraz hitz egiteko, euskara praktikatzeko, baina gero elkartetikan bai eskaintzen detzegu bestelako ekintza osagarri batzuk, parte hartzen daun nahi dabenak, eta da, adibidez, irteerak, honi udazkenean urrian ingo dugu irteera bat, eta udaberri partian beste bat, ondarri birakungo gara seguramente, Balmasedan egon ginen igaz, Bergaran bebai, eta orduan, halako irteerekin lortzen duguna da, talde ezberdinetako kideak elkar ezagutzia. Ez mugatzia bakarrik, ni nire taldetsuan, asteartetan eta nire taldia. Ez, hor ja, harreman sare hori handitxu itzen da. Jendeak sorpresak eramaten ditu, zue bai zauz hemen apuntauta, eta zue euskeraz dakizu, eta euskeraz ikasten ari zara, eta orduan sorpresa pila bat eramaten dira, eta gainera igual, zuk baten bat kalian betidanik gaztelera ezagurtzen duzu, eta hortik aurrera, baina, txip aldatzen duzu, eta, hendik aurrera ikusten gara bakoitzen, agurra bintzat euskeraz, eta asko aldatzen da, txip hori asko aldatzen da, eta hizkuntza itxurak asko aldatzen dira. Sorpresa ugari izan dituzue beraz, edo behintzat hori esan dizuete parte hartzaiek, jende desentek hartu du parte urte hauetan, zer diote programaz, nolako erantzuna jaso duzue? Ez bakarrik Ibarren, gure esperientziak eta ibilbide luze honekin asko ikasi dugu, baina orokorra da, datu bat emango dizuet, ze Euskal Herri mailan indarra ondixeakan mugimentua da. Astero Euskal Herrian, 6.000 o 7.000 ez dakidiran persona elkartzen dira astero euskera praktikatzeko. Oso mugimendu gitxi egongo dira Euskal Herri mailan, horren beste jende elkartzen da benik, ezta? Orduan, gure esperientzia propietik ikasi duguna da, jakin hau ez da, egun batetik bestera elgartzen den aldaketa, ez da, baina denborakin, lehen esan dutena, jendea relajauta joaten da, eta jendeak hitz egiten dugu euskeraz, lasai, lagun artean daolako. Ordan, komplejo eta lotza horrek gelditzen baten dira pixkanaka, eta bai komentatzen deskuena da, hori hori lasaiago irtetzen naiz, eta 20.000 baldin manoia edo denda batera zerbait eskatzera, edo euskeraz salto hori arreza goitzen dabe, eta hasieran bildurrak joango dira, baina gero ez da konfiantza gehiago hartzen dabe, eta ordan, ausartauak bihurtzen dira, eta euron egunerokotasunean ausartzen dira euskera geroz eta gehiago erabiltzera. Eta askotan motivazioa izaten da, gero euskaltegira joateko, batzutan
erabilerak ematen dizu gero motivazioa ikastera joateko alderantziz euskaltegizetara be joaten gara. Urtean 2-3 bider ikasleei azaltzera zer da mintza praktika programa guten naiz ni berbalagunekin, uren esperientzia kontatzera, eta hortikan animatzen da jende pila bat, ez? Azkenean, motibatzen zara, ikasitzen dozu, ikasten zoia zenean gehiago praktikatu nahi dozu, azkenean zirkulo bada. Euskaraz hitz egiteko eta bizitzeko programa eraginkorra dela uste duzu beraz. Bai, erabat gainera, bai. Eta zentzu askotan, esan dugun moduan, badau jendea pizkate jario edo erraztasun hori berreskuratzen nahi da bena, edo seme-alabekin, etxean, etxeko lanak etxe laguntzeko orduan, pizka soltura hori berreskuratu nahi da belako, lagun berrizak etxeko, euskal girora hurbiltzeko, abantailak besterik ez daka. Adinak eta emakume gizon edo beste modu batera identifikatzeak ere eragina dauka programa honetan, hau da, profil mota desberdinak izaten dituzue programan? Betxu, gai urte hauetan, arrata eman dezku zelan aldatu den parte hartzaileen perfila, ez da? Hasiera batean bazan, emakumea, 65 urtekoa eta hortxe gelditzen zen. Eta urtiekin konturatu gara, geroz da gizonezko gehiago etortzen dela izena motera, eta geroz eta gazte gehiago. Horrek asko posten gaitxu, bai, ordan perfil aldatu da, erabat talde mistua dauz, gizonezkoa geroz eta gehiago, eta gaztiak bai. Eta hor daka berronka, gaztien gana be ailegatzea dago helburua, baina pixkanaka bagoiaz. Urte luzeko lanak bere fruituak eragin dituela esan genezake beraz. Ikasturte berria hasi dugula kontuan hartuz, izena eman nahi ezkero, nola jarri gaitezke harremanetan? Eta kitxoke atiak zabali ditu, urte osoan emon leike izena, duan da, ez da ezer ordaindu behar, eta kitxo.eus web horra izan sartu ezkero, edo interneten eta kitxo jarri ezkero hor dituzue telefonuak eskura, eta nahi duzuenean, eta ditxu, eta hemen gara prest, zuentzako. Bai da importantia esatia, euskara praktikatu beharra duten noiez gain, euskaldun berri lehen termino hori erabil duguna, euskaldunak bebia ditxugula, ez? Azkenean, premia dakanak zehozaren bila dator gure gana, zerbitzu bat behar da belako edo zerbait, ez da? Baina euskalduna, etorri behar da eskaintzera, bere denboratik kendu behar dago, estian behin tarte bat, beste dedikatzeko. Orduan horrek benberitu ondixea daka eta guk oso balioan jartzen dugu euskaldunen figura hori bebai. Eta orduan deia itzen dugu bisei, bai premia dakanari eta bere denbora tartetxo bat dedikatzeko prest daunari bisei. Aukera ezin hobea dugu beraz euskaraz aritu eta harreman berriak egiteko. Mila esker Maider Aranberri eta Kitxo Euskara Elkarteko Euskara Teknikaria. Zuei. Gure albisteak hauek izan dira, informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian. Ongi izan eta bihar arte.